aurrera egin trebezi handi. Bat, bi, hiru, eta lau! Bueno, venga, erre, dona la cosa. Bi aldiz da, Beno, lasa. Joan, eta aurkitzen baduzu norbait, etorri. Beno, eta ez dago aurkitzen berri da, aukeratuko dugu hemen pare bat eta jazta. Norbaiteko ze pizka bat dauka. Zer usaldu duzu, Zer gertatzen da, Patxi? Aurkitu duzu? Baina, itxaro. Gure moduko pailazo bada, bai edo ez. Berarekin uste zaituztegu, iten bitartean, gero arte. Aio. Ez du aurkitu dugu gabarenik. Txalo bera bat, patin eta gauzinentza. Zenbat guztetu jaki zumiri pailazoak, Pailazoak, ipuinek, historia harrigarrizek. Gehiago gorozu, gero torriko dire, lasai egon. Bueno, umien ikustetu jaki ez pailazuek, baina gurasueri be bai, Zenik umien ikuskizunetan gurasuek, baten baino zarrera ikusi dutez, umiek euro baino asko beto pasetan.
da. Maite zaitut, maite zaitut, emozioneta. Beste edozein lekuten eingo errekiena, aneiken, umien aitzakizegaz. Ai, zenbat erakustuzkoen guri umiek, zeu zer erakusten zagoelako, baina... Hori, guaze, gure etxeko txikia, hori. Ez eta asmatu zelan duen izena gure etxeko txikia. Pintxo. Eze, badakizu ez, ze botako txakuta dez. Edakizu ez. Artiak eta zaintzen ditu. Pintxo, hori. Norbaitek magia egin nahi dio. Magia, pintxo begira, zetxitzoa, hori. Magia, egin, hori. Zetxi. No egingo dio magia. Politi. No, luzatu eskua, eta betiko hori, pintxo. Egin, luzatu. Suave, Pintxo! Pista son parece libre, Baina, pero Pintxo, sorry. Txintxo portatzen da, Oga, Patxi, barkatu, zertarako da hori. Patxine nahi du, Pintxo hartzaitxakutan nola den, erakustati bat egin dizaigu laburi. Horrela nola joak egerita, gero jauzieneka, bezeko jauzia. Beno, begira, zuen laguntza behar du Pintxo, Lau arte zenbatu ostean, hasiko da. Erne denok, hemendik barrena horrela ingo du, Patxi? Beno, Pintxo, prest, hasi zenbatzen. Bat! Itxaron, eta Pintxo zenbatzen. Ez duen txute bestela. 3, bat! Eta lau, Pintxo, animo, alto regresan, hauka, Pintxo! Eskerrera, Pintxo, eskumara, animatu entzuten, Pintxo! Beste aldera, Pintxo! Zerri, bizkorra, Pintxo! Oso, jauzi, gora! Oso, Pintxo, nahi bestera! Jauzi, animo, Pintxo! Hauka, Pintxo, gora! Eta salto bikoitza! Artista, Pintxo! Bizkera, Beno. Badoala! Pintxo! Aiba! Aquí irekita la bola! Itxiatia! Mira, zerratu! Aldegin, nu! Pintxo! Etorri ona! Zer? Ez duen txute! Deno batera ditzeko! Deitu mesedez, badiruta lau! Pintxo! Ez duen txute, nozenago! Badiruta lau! Aiba! Nortu txidu irekitatea, orain zeren miratuko Pintxori gabe? Bila, Patxinek ekarriko du, kanpora joango zen. Beno, aizue ba. Horrela oso gaizki, Zerrez badator Pintxo, bazatoz edo ez. Ikusten duzu edo ez duzu ikusten? Ez duzu ikusten. Nik ez dakit hor dagoen. Itxaron, Patxin. Aiba, zer ekarri ditu Patxinek? Patxin, hau da Pintxo, Hau? Kaskabela. Badakizu zer diren edo ez. Zer dira? Zintzadia. Baina, Patxi, esplikatu iezain duzu zertarako den. Zer? Itxaron, badakizen nahi duen Patxinek. Pintxori abesti bat abestuko diogu, eta horrela, agian etorritu da, Erne. Berriro.
Garai batean udaleku zan, Elizon ondoan gailur, eta orain zatozu pose mona. Ez izan ezeren beldur, Aitaiba eta Amairatzek maite zaitugu amaiur. Etorkizuna oparo duzu, zuk zendi artean ziur. Amets, ez dugu astuko 15ean martxoan jaio zinena. Besoartean hartu zaitugun gure altxor ederrena. Apropos eta kariñosoz jarri dautzugu izena. Amets, zuzara gure ametsa egi bihurtu duena. Josu, amaren parte zarazu Josu, mozu talastan artean. Tipian bila zabiz lasterka berriro gogo bat betean. Aitaren poza sekulakoa zu barreka ikustean. Zoriontasun berean bizi, handiagoa izatean. Aretzerin zoiena, eskurtzu bilez zabaltzen dozuz begi politzok itxarri. Ta zenbat amez sortuko daben olako begi ederbi. Maitasunean jagonda zagoz, ez dago zan biharrik, ez daizun falta zeure bidea defendatzeko zugarrik, negua loraz jazten dau, zure barretzu batek bakarrik. Eta orain joango naz, gurasoen umien zerreldi irakurtzen, zeuen umien izena entzuten duzuen bezai pronto, igo zaitezien ez ere zortzan gainera, bale? Amet Linda Andrews Portuondo, Josu Arenaza Zulueta, Zare Arrien Pagai, Daniel Arruza Goyenetxea, Joane Asolo Azalaga, Erlantz Puerto Casado, Eti Diz Caballero Galde, Oyer Gómez de Segura Paulista, Iker González Algorta, Gari Gorrones de Zanaga, Eti Txorietan